Arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika. Bagara, arro herriko rika, arro herriko rika, arro herriko rika. Plazara. Arro herri honako euskaldunak, euskararen lagunak atxeta izerdi. Herri arrosarean eta kalean, bihotza pilpilean tik-tak, tik-tok, tik-tak, tik-tok. Oso pozik. Bai. Olako egun bat mentutera. Oso garrantzitsua. Hemen ez dagoelako euskaraz hitz egiten duen pertsona asko, eta orduan oso garrantzitsua da. Indarra ematen dizue honek. Bai, asko. Ba, oso pozik. Bai, Eta oso emozionatuta. Bai. Beti Irrikitan. Gustatzen zaigu asko, baina gainera aurten ikusten ari gara jende asko. Giro oso polita, atzotik ja. Atzo ere bazegoen kriston giroa. Bai. Así que asteburu polita. Bueno, asteburu guztian zehar izan dugu gitaragoa, guk tuteran jaiko gazteak, lezoko gazte asembladarekin, eta bueno, pixka handikatuak, baina gogoekin. Yo estoy nerviosísima, porque no sé si voy a aguantar. Porque aquí empieza todo y esto va a ser un... Pero bien, contenta, emocionada. Haua bizi-bizi prest nibelarriak, eskuz esku heldurik lertu ez darriak. Argazki bat ipinin, lasterka egina, bihotz musu irrintzinik bai eragina. Emocionada, pues porque la llegada de la Corrica de la Ribera es una pasada, un evento y pues eso, los derechos lingüísticos aquí en la Ribera hay que defenderlos con más fuerza que en ningún otro lado. Bueno, ilusioa gira, zan hainbeste jende ikusita. Arrasatetik adatoz, etorri gare familia batzuk eta bueno, goi bat lagun etorri gara danera. Konten, azkenean etorri gara pues, pixka bat euskal kultura edatzera, tutera aldera, hemen irakaslean izenez, ikaslekin geratu gara. Irakasle zara hemen, orduan, nola dago, nola dago euskera, tuteran, herriberan? Zaila, egia esan zaila. Adibidez, ni Ies Benjaminen nago, 1000 piko ikasle dira, soilik 16 ditut euskera. Etarako dago korrika hemen gaur. Hori da, bai, pixka bat hori sustatzeko, ez da, eta ea halakoak lortzen ditugun. Esku bat nirea, bestea zurea, eman bostekoa. Que nola jendea gutxiago hemen korrika egiten, apoiatu behar dugu hemen. Es complicado, el contexto es complicado, pero bueno, sí que es cierto que días como estos, y que también es cierto que no solo aquí hay gente de la Ribera, que viene gente de fuera, también nos sentimos como apoyadas y apoyados. Hemen tuteran hainbeste jende mugitzea posteko da. Garrantzitsua delako ez, hemen egotea. Ba, oraingoz pixka zaila, baina bueno, asteburu honetan montatu ditugun gauzekin eta antolatu ditugun gauzekin, poza eta ilusioa oraindik pizten da, ez? Zurekin mintzo direla diote xoriek. Esan zer kanta egin dizuten. Orain pasatzen da furgoneta bat, korrikako furgoneta, ikuste dugu kriston jende pila herriberan, eta jartzen zaizkigu hilak puntan, eta oso polita da guretzat. Bai, eta ere demostratzea, herri bat garela, arro gaudela, euskara ere presente egotea gaur beste egun batzuetan baino gehiago hemen gure herriko kaleetan, eta oso pozik. Zure zauria nirea da, ta kantu hau biona. Erkidetasunaren bozera maile, Xoriak mugaren bestalde. jantzia dute doinu dotorez gaztelugatxe. Testani dute larrumpera ere kantu lirainez. Mendikate honek lotuta, zure zauria nire
Itxasargia testigu da, zeruen urratxa geurea da, ta itzulera denona. Salgara xorieri mintzo diren xoroak izango betiko. So